Arratsaldeon Baxe Nafarroatik, hemendik Eletatik, asteburuan Santa Catalina feriak ospatu dituzte, aurten beirik gabe eritasun arriskuarengatik. Aktualitatean gauza gehiago ere, kultura proiektu biziki handia eman dezagun begira. Baionan Bonaele museoak aste honetan itekiko ditu berrizateak 14 urtez lanak egin ondoan. Hemen, 35 milioi euroko inbertsioa egin dute. 7.000 obra Louvre museoak Parisetik kanpo duen biltegi handiena da. Euskalgintza ere adi dago nola ez. Ni neu denbora luzea pasatu dut orbanean, leku argazkitzen. Lehenik erran nezake ordu zela Bonat museo hori berritua idekitzea. Bonaele hori ere sartzen da, Baiona itxuraldatzeko politika batean. Biziki importantea da kultur guneak helaraztea eta publikoari zabaltzea. Bistan denaz, bestenaz, horren harria txiki behar da, bestenaz hilko da. Museo Bona hori lehenabizi zoragarria dela. Benetan edertasun handiko leku bat da. Txintxilik diren kuadroak eta beti uste ditugu direla bakarrik begiratzeko. Entzun beharko letuzkete jenteak, kuadro guzi horiek, marrazki guzi horiek, zerbait kontatzen dute. Eta zerbait erraten dute, eta entzun nahi duenak entzuten alditu. Kuadro bakoitza, joaten algira museo hortara, kuadro bat bakarrik ikustera, ez museoa ikustera. Eta kuadro horrek kontatzen du historio ikeragarriak. Kantatuko dut Bona museoan, ere azaroaren bukaeran, azaroaren 30 igande arratsaldean kantatuko dut Bona museoan, eta bai, garrantzitsua da niretzat, eta kultura da ere bai. Ez dut ikusi museoa osoa, eta fresatua naiz, eta biziki polita izanen da, nire ustez. Nik gauza ospetsu horiek beharrezkoak eta errespetagarriak bezala ikusten ditut, denen baliagarri, baina hala ere gauza txikiak ere ez dira antzi behar. Nahi nuke hor ez dakit entzuten nauen, baina Baionako zuzendaritza eta Euskal Herriko hemengo komunitatek eta bestek gauza elkarteeri ere kasu handiago bat eman diezaten. Eta uste dut arte museo bat hiriaren erdian okaitea xantza bat dela guretzat. Artea maite dugunentzat, baina ere arteari interesatu nahi duenarentzat. Arterik gabe bizitza humanorik ez delako. Espero dut, jende asko joanen dela, eta baionatarrak, eta kanpotik erreferente bat izanen da. Kulturgunea izanen da, ere museotik aratago, zuk espero duzu, literaturak eta eskuarazkoak ere tokia izatea. Bai, biztan dena, lehenago ere hala zen. Hor egiten ziren mugaz gaindiko emazten topaketak, eta espero dut horrek segituko duela, eta euskarak ere presentzia ukanen duela, eta hori ikusten dugu aintzinamendu bat bezala Baionan gero eta presentzia gehiago dauka euskarak horako kulturguneetan nahiz eta sekulan ez duen aski. Apostu politiko handi bat izan da. Ez da bakarrik museo hori berritu museoa handitu eginda, baldintza onak eskaintzeko etorriko diren jendeari obra horiek ikusteko. Eta ekarriko du jendea, lehenik baionesak izanen dira ikusle potentzialak, haien obrak baitira, Baionako obrak baitira hor erakutsiak, eta biztan da ekarriko du ere jendea kanpotik, Ipar Euskal Herritik, Ego Euskal Herritik eta baita ere mundu guzitik. Bonaele museunen etapa berria hasi bertzerik ez da egin Lapurdiko hiri nagusian.
Baionako ospitalean greba egiten ari dira CGT sindikatuko kideak, ebakuntza sailekoak hain zuzen, eta gaur eta bihar ebakuntza gehienak bertan behera gelditu dira. Eskaeren artean guardia egunetako konpentsazioak izan ere, garaian antolakuntza guardien bidez adostu zuten, soldataren 20% inguru bilakatuz. Horregatik orain, horiek kenduta, lansariak hainitz apalduko zaizkiela salatzen dute. Hainiza, zenta 20% kendu nahi luke, hori ezin dugu onartu. Zentaleen ez giren aski erizain lan guziaren egiteko. Orduan hori montatu ginuen eta orduan biziki denak konten ginen hortaz eta hor badakigu ez dela legearen gatik, baina nahi duztela eta diru gutxiago eman. Gaueko txanda zabalduta guardiak kentzea da zuzendaritzaren proposamena eta langileak ez daude ados. Zendako betzi txipiak kendu, hori ez dugu lertzen, eta egiten aldituzte ekonomiak beste nunbait, baina zendako gure diruarekin, deia ez dugu hainitz irabazten, gure lana ez dugu diruarentzat egiten. Zuzendaritzak kalde bakarreko erabakiekin langileen ongizatea kolokan jartzen duela salatu dute ebakuntza saileko erizainek. Euskara ez dakiten burasoak laguntzeko helburua duen Iane aplikazioa aurkeztu dute Baionan. Eskola eta etxearen artean zubi bat eraiki nahi du Cecil Bouquier Iane aplikazioaren sortzaileak. Bera frantses hiztuna izan da ondo ezagutzen duelako seme alaben etxeko lanetan laguntza eskaintzeko momentuan hizkuntza ez ulertzeak irudikatzen duen oztopoa. Bera buraso bat da eta ezitzailea da eta bere aujekin frantsesa dakielako ezin zuen segitu euskaraz eta horregatik aplikazio hau behar zuen eta berak bere taldearekin garatu du Iane eta agurrilatik goiti plantan edo martxan da. Uste dugu tresna hon bat izaiten aldera. Gaur egun Euskal Herrian burasoak adibidez ez badakite euskara, aplikazio honek laguntzen alditu burasoak eta adimen artifizialaren bitartez laguntzen ditu burasoak eta orduan aplikazioan ikasle baten kurtsoa deskargatzen duzu eta gero adimen artifizialak eginen ditu sintesiak, ariketak eta olako gauzak eta horra buraso eta ikasleen arteko lotura sortzen da. Hain zuzen ikaslearen kurtsoari argazki bat egin eta aplikazioak berrikusketa horriak, ariketak eta baita azterketak ere proposatuko ditu ikasketa plangintza bat osatu ondoren. Azkenean ikasle batek batzutan ez du ikasgai bat maite eta orduan helburua hor izanen da berriz plazera hartzea aplikazioa bitartez, bai, pentsatua da justuki mota desberdinen bitartez ikastea eta norbaitek ejan duen bezala da ikastea, hori da helburua, zinez laguntzea ikastea. Cecil Boukierrek aurrari gogoa eman nahi dio momentu gozo baten bidez ikasten segitzeko eta momentu hori ere atsegina izatea nahi du gurasoentzat. Familia batzuetan ez da inegez buraso batzuentzat haien aurrak laguntzea zen izaiten alda ez dakit nik burasoak ez dakite zertaz mintzo diren bai bada hizkuntzaren arazoa baita ere edukiaren arazoa. Orduan behar da hori dena tratatu eta horregatik tresna hau behar lukete buraso horiek. Etxeko lanak hasteko ikaslek ez dute maite, baina egin behar dutelarik burasoak beti bultatu behar dituzte eta gero krisiak izaiten aldira eta orduan tresna hori da hortan bideratzeko nahi duzu edo manera goxo baten bitartez bideratzeko. Ikastetxe batzuk ala nola Donibane Lohitzureko Zermaji ikastetxea jada aplikazioa erabiltzen ari da burasoentzat. Aplikazioa erabili ahal izateko 9,89 zentimo ordaindu behar dira hilabetean. Etorkizunari begira tresna garatuko da erabiltzaileen beharren arabera.
Eletan segitzen dugu, erran bezala asteburuan hemen Santa Catalina feriak egin dituzte eta preseski irudi hauekin gure gaurko agurra. Jaun Andereak, arratsalde ona pasa hemen Eskual Telebistan eta biar arte.